Bilboko Zorrozaurre birsorketa prozesuan dago eta honetan artere bere lekua du. SAP Bilbo proiektuari esker. Ideiak sormen lantegietan datza, sortzaileek arte sortzeko, haien artean erlazionatzeko eta konpartitzeko guneak. Aurreko urteotan, fabrikak zirenak gaur egun arte sortzeko lokalak izaten hasi dira. Ideia da exhibizio leku asko ditugula, azpiegitura kulturalak ere desiente ugaritu direla azken urte hauetan Euskadin, baina sortzaileak kopuruan gehiago izateko eta sortzaileen artean loturak lortzeko eta eurek lan egiteko eta esperimentatzeko eta baita ezteko lekurik apenas ez dago, eta hori da ideia pixka bat, euren beharrak asetzea honelako ekimenen bitartez. Kultura sailak lokalen birsorketa aurrera eramateko 500.000 euro inbertitu ditu eta proiektuetan 55.000 euro gehiago.